Kanal honetan matematikako bideoak ikusteko aukera izango duzu. Bi motatako bideoak dira ugarienak. Batetik laburpenak, urdinak dira, eta laburpen horiek dira klase bakoitzean emandako edo jakin beharreko ideia esanguratsuenak. Prozedurak, algoritmoak eta abar. Eta bestetik ditugu bideo berdeak. Bideo berde horien bitartez autoebaluazio bat egin daiteke. Azterketa prestatzeko eta jakiteko gai horren inguruan prestatuta gauden edo ez gauden prestatuta eta zerbait falta zaigu edo ez. Horiek dira ugarrienak. Gutxi gorabehera ikasturte bakoitzeko 110, 120 bideo egon daitezke. Klaseak ere horrela direlako. 35 aste, bide 4 ordu astean, baina irteerak direla, azterketak direla eta bestelako ekintzak direla, bihurtzen zaizkigu 120 klase gehienez. Orduan, hori kontuan hartuta, bideo urdin hauek zertarako? Batetik ikaslea gaixo dagoenean, bideoa ikusi eta gero Classroomen proposatutako ariketak egiteko aukera izango du, zehan daude emaitzak. Bestetik, ikasle batek errepasatu nahi badu eta duda bat baldin badu, klasean ikusitakoa begiratu dezake behin eta berriro. Gerta daiteke baita ere, ikasle batek, 3, 4, 5 aste pasandoren, ahaztu duela zer egin zuen, nola den prozedura, ariketa konkretu bat nola egiten zen, bideo hori ikusi dezake, ze beti eskura izan dezake, eta gogoratu, zer egin zen adibidez, orain dela denbora batean, zatikia nola bidaltzen ziren, edo zenbaki osoen arteko batuketa nola egiten zen. Gero, kontuan hartu behar da, ikasle batzuk euskararekin zailtasuna dituztela. Eta ikasleen bat ere, etorri beharria da, oan dela urte bete besteik ez. Eta horiek egin dezaketena da, etxera joan, eta euskaraz entzun. Ze behien ingurua eta ingurunea, erdalduna da, euskara oso gutxi entzuten dute, eta era hontara gaitasuna eta trebezia lortu ezakete euskararekin behintzat, matematikako buruketak, prozedurak eta egiteko. Bideo hauek oso interesgarriak hasi dira bihurtzen, pertsona edu batzuentzako. Adibidez, PTE irakaslearentzat. Ze hauek lagundu behar diote ikasleari, errefortzatu egin behar diote, eta orduan bideo hauek ikusiz, jakin dezakete nik nola esplikatzen dudan, eta azterketa ere nola izango den, eta orduan azterketa prestatzeko ariketa egokituak jarri ditzakete. Bestetik, zaintzako irakaslea ni ez baldin badago, etortzen denean, ikasleak bideo ikusi dezakete, eta ariketak egin Classroomen bitartez. Eta hirugarrenik, gurasoak. Prest egoten dira askotan, behen seme-alabei laguntzeko. Eta hori egin dezakete erresago, bideoak ikusten dituztenean eta jakiten dutenean nola esplikatu dudan eta azterketa ere nola izan. Bideo hauek ez ditut prestatu klaseari buelta emateko orokorrean. Normalian, nik egiten dudana, ez da izaten etxean ikusi bideoak eta klasean ariketak egin, baizik hori da osagarri bat, etxean ikusteko eta repasatzeko. Bai badaudela bideo batzuk, 120 edo gutxi gorabehera, buelta emateko dela. Hau da, klasean ariketak egin behar dituzte, baina etxean bideoak ikusiz. Bideo hauen erabilgarritasuna ikusirik, erreprodukzio zerrenda batzuk prestatu ditut, eta beste batzuk ere prestatuko ditut aurrerantzean. Eta zeintzuk dira horiek? Lehenengoa, Eduardo Chillida Olimpiada Matematikoaren lehenengo fasea prestatzeko problema sorta bat. Bestetik, kalkulagailua erabiltzeko beste bideo batzu daude, eta gero dago jakin-mina. Ze ikasle batzuk galderak egite dituzte, interes handia dute, eta horrein naiz bideoak jartzen. Batzuk ikusiko dituzte horrein, eta beste batzuk, hemendik urte betea, edo 6 hilabeteta, edo 2 urtetara, nahi dutenean. Horre egongo da, behintzako betira. Gustatuko zaizuelakoan, ondo izan.